Haupa, arrastion, azaren 13 da, gaur eguena da, eta epel ez dago atzeko besteko aizerik, baina, aizetxo badau, epel dau, eta, oso ziku daudana, oso ziku zoritzarrez, ze egon, hemen ikusten da, hemen txikitsu bedau, hortxe beste bi, eta oin, zalantza da, hasiko ete biez, orkatzak etorriko ete biez. Baina, hain txikize dizenez, hortze gertu ez. Lehenengoa seguru, eta hone be bai. Hemen beste txikitxuet. Itxura baten gaur piztirik ez da agertu hemendik. Hor geratuko duzu bai. Agertu de bai, hemen janda dauelako. Baina danak ez dut jan, ze hemen badau bat, hau ja nahiko handitxue, ikusten da, berogatik arrakalatute dauela, eta hemen markeutu itzen duen bat, atzo be, bardin. Eta hona ja desentioa diez. Hemen txe atzo itzen duen bat, eta hemen txe beste atzok. Ez dira bapea zigiz esan, baina, hortza geratuko diez. Ikusi zelako pena, erra, txapela jaren indutzi, eta hor beste bat, eta hori bederra. Horre behe bizin bidi ez da oin, hobeto urrun bizi badiez, hau da atzo ditzen nuen bat, ikusten da hori ez da hasiko, eta ustel duengo da hor, eta garatu bez. Ze barrurantza dau, eta harrakalatute. Eta hemen atzo ditzen nuen beste bat hemen, hori ikusten da harrakalatuta dauela, eta ja heltzeko bidian. Pena da, baina ez da horirik eta ez da hasiko. Bitxikeria moduen, hona hemen, aretz amerikarrak eta gaztain arbolak hor Galiziatik egarri eta landatu duzenak. Okerrez bana, oindala 11 urte. Eta gaur gorkoz behintzet, eta ikusten da nahiko garatu dauzela, ez zer emon. Arau, urkize dauz. Arek nik hasi hartu eta ereindakoa diez. Arek gaztetxo diez, arek dikiez 7 bat urte. Eta arek neu mikorizute dauz, ikusiko dugu. Azkenen igual arek hone baino harina domon, edo hone bapez, ez dakiu. Eta hemen beste multzo bat, aretz amerikarrak, tartien urkize dauz, urkize bertokoak, aretz amerikarrak erosizitek, eta ez dutelen esan, baina egiz esan damutu itenaz kanpoko arbola sartu izanaz. Naiz eta berando emon, bertokoa sartu binoen. Eta ez hauze da gorkoa. Ez da asko, baina, neko gune guralizaz, ezinka jau, eta zazo honetan. Gero batek igual izango dugu txikitxuak hartzen duzuz, baina, karo, txikitxuek edoa sartzen lehenengo egunean. Eta ja, behin, bare bat egun pasaute gero, ez diez heltzen. Horrek ez hori balizio azitarako. Eta egiz esan, ikusiko bazendu egarbituk eran, ja, barrutik usteltzen dauz. Horrek ez dori balizio zera azitarako. Eta horregatik hartzen dodaz. Eta batzutan hartu bez, Venga, ondo izan.